Eta orain sartuko zaigu Xavier Fernández. Quadbola egitera datorre edo guri esplikatzera edo azaltzera nondik datorren, zer den quadbol izeneko kirola. Xavierrek 4 urte daramatza quadbolera jokatzen, eta ikusten duzuen moduan, makiltxo bat behar da, baloiak ere behar dira, erropa erosoa ere bai, oinetakoak ere bai. Arratsaldeon, Xavier, ongi etorri. Zer da quadbola? Quadbola 2003 urtean sortu zen kirol bada, berez oinarria dauka Harry Potteren lehen hasiera batean esan duzun moduen. Quidditch horretan, ez da? Harry Potterreko Quidditch horretan dauka oinarria, eta egin duguna izan da, gero kirolak indaguna izan da, hortik pixkat aldendu, izen aldatzen, eta ikusi dugu Harry Potteren autoreak zelako mina indotzen LGTB jendei eta batez ere transfobiarekin lotutako komentario asko egin dituelako, eta orduan gure izan dugu, edo erakundeak eta gure izan dugu hortik banandu eta taldea kirolari izen aldatu dutxegu, eta hortik aldentzeko. Ados, beraz, zuen kirolean, zuen taldeetan, taldeak anitzak dira, ez da? Anitzasuna oinarri da. Kirolaren, gainera hori da, kirolaren oinarria da, quadbolak kirol mixto hibrido bat da, hainbat kirol desberdinetatik hartuta daude gauzak, eta gero, genero ikuspegitik mixtoa da, baina lehen roller derbian esan dabe moduen, hainbat pertsonak edo genero desberdineko pertsonakin aldabela parte hartu, baina gure kirolean izan behar da mixtoa ekipoa. Ezin dozu genero berdineko 3 pertsona gehiago. Araua da hori. Hori da. Araua aipatu dugula, nola jokatzen da? 3 uztai daudela badakigu, ez da? Irudietan ikusi dugulako, eh? 3 uztai daude alde batean eta beste 3 beste batean, eta voleibol honekin gola sartu behar da. Edo zein uztaietan? 3 uztaietatik eta danak punto bardina balio dabe. Eta gero, dekon handikapa da, erratxa hankartean erabili behar dela, orduan, etxatuko naz erakusteko, simplemente. Hori ze zaila, eh? Ze batez ere beti daukazu esku bat, esku bat beti daukazu lanean, okupatuta. Pelota unik erabiltzen dut, eta gero bestearekin bultzatu dana delakoa egiten duzu. Baina ez da bat ere zaila, nik 3 urteko seme bat daukat, eta txikitatik ibili da gurekin, eta berak badaki pelota eskuan eta hankan ibiltzen, osea, makilan kartean ibiltzen. Eta 3 urte ditu, 3 urteko me batekin albadu, edo nork egin dezake. Estek ere bai, ez da? Ekarri duzun kamiseta, hori zerra zuen taldekoa? Bai, hau Euskal Selekzioaren kamiseta da. Ados. Eta gero, esan dut, honegaz gola sartu behar dela, gero, beste pelota, olako 3 pelota dauz, jendea eliminatzeko moduen, bai? Hartu pelota eta sartu oso erraza da. Orduan, sartzen dugu makilaren handikap alde batetik, eta gero zelai errea edo brile moduko pelota honekin egiten da eliminau. Ondo, nik hartzen badut hori adibidez, nik zuri ematzen badizut horrekin, zu eliminatuta. Hori da, neska hori eliminatuta egongo zan, eta nahi ibiliko zan jarraitu zan. Hori da handikap bat, beste bat. Hori zaindu egin behar da, ez da? Claro, jendeari gertatzen dena da, sarrerarako arazo asko daude, jendea etortzen da lehenengo egunean entrenatzen eta gauza piloa daude. Zuzoa zure pelotarekin sartzen, eta batean balonazo baten moten dutxue, orokorean edo normalean ni, eta orduan lehenengo egunak oso zaiak dira. Ikasi behar dozulako erratxagaz ibiltzen, makiagaz ibiltzen, eta gainera dauz pelotak ez dozu ikusten eta emoten dutxu ez. Claro, bai. Talde asko daude Euskal Herrian? Selezio bat behintzat badaukagu. Zoritxarrez ez, behin pandemia baino harinago 3 talde zeuden, bat Gasteizen, bat Bizkaian eta beste bat Donostin, baina pandemiagaz galdu egin ziren taldeak, edo bat galdu egin da eta bestea oraindik bagabizaiatzen sustatzen eta indoguna Bizkaiako taldeak, nik Bizkaiako taldean jolastuen, Bizkaia bogartzen, eta indoguna da gelditzen den jendea hartu. Baina, bagabizaiatzen, bai Gipuzkoan eta bai Araban, sustatzen eta... Bai, txapelketetan ere badakigu, hemendik kanpora parte hartzen duzuela, Belgikan izan zarete, uda honetan, ez da? Uda honetan mundiala Euskal Selekzioarekin jolastu dugu 32 herrialde egon dira, eta guk 22. postua lortu genuen, eta Gustora? Bai, oso polita izan zen, eta harrotasun asko ez, Euskal Selekzioa eramatea atxerrira, eta jolastea oso polita izan zen. Eta zein da kirol honen, quadbolaren zehazka momentu honetan, non jokatzen da edo bizitzen da gehien?
batez ere, Alemania, Inglaterra, Frantzia inguru horretan, Belgikan asko jolasten da. Hemen Espainian egia da, pandemiak min handia egin zuela, eta hortik gitxira joan direla taldeak, gero eta gitxira. Baina hori, Inglaterran talde pilo daude, Alemanian ere talde pilo daude, Frantzian ere talde pilo daude. Bai Frantzian eta bai hemen Euskal Herrian saiatzen ari garena da eskolatan zabaltzen eta holan lortzeko jende gehiago. Eta baita ere, kirolak dekozen baloreak ere zabaltzeko. Unitate didaktiko bat egin dugu, guztiz legala dana eskoletara eramateko, eta hor heziketa fisikoko irakasleak emateko eta eurek jarraitzeko. Irudiak benetan oso politia dira, hauek Belgikakoak izango dira behar bada edo euskalo? Batzuk bai. Hemen Espainia eta Katalunia adibidez ikuste ditugu, eta hor bitu. Hor Harry Potterretik dagoen azkeneko, azaldu ez dugun azkeneko gauza da, esnitza edo Harry Potterren dau pelotita bat egan egiten dago, eta guk ez dugu pelota egalaririk, ez? Eta duguna da, pertsona batek horiz jartzen dauz fraka honek, eta hemen dau pelota bat. Bustantxo bat, hori da. Bandera edo. Eta egin behar da, hartu. Eta orduan hori ikusten duzu. Eskuarekin harrapatzen balin baduzu, eliminatuta. Iru punto edo goita. Iru punto lortze dituz eta normalean partidua irabazten duzu. Hori mundialeko finaleko katxa da. Aldi berean kontutan izan behar diren gauza desente daude, eh? Claro, gauza... Pilota saiaztu behar duzu, pilota hartu dezakezu, makila... Zuk makila, hartzen duena makila daukan kartean, baina galtzak dituenak ez dauka makilik, orduan berak bi eskuekin aldotxu bultza edana dalauka. Eta hor ikusi dut, iruditu zait baloia barrura zijoala eta bestea saiatu da baloiarekin baloia kanporatzen, ez? Hori ere egin daiteke. Bai. Beti ere solta egiten baduzu baloia, bai. Eta hori hau mundialeko bideoak dira, Mexiko eta Belgika, Noruega, Turkia, Alemania, Gales... Ekipo potenteak eta kirola oso serio hartzen duten taldeak, ez da? Hori da guk lortu nahi duguna edo jendeak ulertzea kirol serio bat dela. Naiz eta Harry Potteren gandik etorri edo dana dalakoa, gaur egun azkenean kontaktu kirol bat da, lehen roller derbiko azaldu duten bezala, hori kontaktu kirol bat da eta eskatzen du fisikotik hori. Esan diguzu pandemia eta gero momenturik onenean ez dagoela, hemen kirola. Nola ikusten duzu etorkizuna? Uste duzu buru altxako duela edo? Saiatuko gara eta ingo dugu gure partez aldon guztia. Lehen esan duten bezala, unitate didaktiko honekin saiatuko gara, nik irakaslea naiz eta nire eskolan saiatu naiz sustatzen, eta helburua da 3-4 eskola lortzea Bizkaian, batez ere gu Bizkaian ibiltzen garelako, eta hor txapelketa txikitxo bat egitea, eta horregaz pixkat jendea entzutea. Holako programetara etortzea ere, jendea animatzeko, eta... Deialdire egin nahiko bat zenu, ez dakit? Euskadi Quadball Googleen jartzen ja, gure sare sozialak ikusiko dituzue, eta orduan Instagramean oso aktiboa gauz, eta bidali mezu bat, eta lortuko dugu zu ere animatzen mazara egunen baten entrenatzen, entorri. Bisitare ematen ingo dizu. Maialen oraino oporretan dago, baina bueltatzen denean, bisitatxo bat egin dezakegu. Erki, probatuko dugu. Hori ere, zu probatuko zenuke, Amaia? Claro, probatzea gaitik ez. Erki, zuk ere bai yoga, probatuko zenuke? Edo egiten duzu edo? Oso ikusgarria iruditu zei, la verdad. Saiatu nintzateke. Enbidia hartu dut, hori biruzara eta... Erki, Amaia eta Xabier benetan eskerrik asko etortzeagatik, eta animo, bi batzuek, ikusi arte. Eskerrik asko. Eta orain mungia